Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir. Gutun honek dio, Don Pedro Aragoikoak gaur gauean Messinara iritsiko dela. Iristear dagoen ezkero, bananu garenean 15 kilometrotara zegoen eta. Zenbat gizon galdu dituzue borrokan. Bakan batzuk eta denak munda gutxikoak. Garaipen batek balio bikoitza dauka, irabazle armada osoarekin itzultzen bada. Gutunean, Don Pedrok Claudio izeneko florentinar baten jarrera goraipatu du. Merezitako goraipena. Claudio gazteak itxuraz arkume badirudi ere, lehoi baten modua morrokatu du. Eta bere adinagatik espero zitekena, baino askoz gehiago eman du. Esan, montante jauna gudatik itzuli da. Ez dut inor ezagutzen izen horrekin, Andrea. Nortaz ari zara, hilo ba? Benedikto Paduakoa zari da nire lehengusina. Jaun hori itzuli da, bai, eta beti bezain alegera. Esan, mesedez, zenbat etxail ditugu da honetan? Esadazu, zeren nik itzaman nion berak hildako guztiak errez jango nituzkeela. Gogorregia zara Benedikto jaunarekin, baina berak zuri erantzuten asmatuko du, egon ziur. Giza seme prestua da, gudan sekulako lan egin du. Sukaldeko soberakin guztiak jaten lagunduko zuen, seguraski, paregabeko urdaia dauka. Soldadu bikaina da, Andrea. Soldadu bikaina dama baten aurrean bai, baina zaldun baten kontra? Zaldun baten kontra zalduna da, eta gizon baten aurrean gizon. Jauna, ez gaizki hartu nire jobaren hitzak. Bere eta Benedikto jaunaren artean badagoalako ingenio dema bat, eta batu orduko zirika hasten dira. Gure azkeneko desafioan larriki zaurituta geratu ziren bere bost entzumenetatik 4, eta orain bakar bat geratzen zaio estropezuka ibiltzeko. Bide batez, nor da orain bere adiskide mina? Hilabetero aldatzen duelako? Lagunekiko, modarekiko bezain leiala da, adiskidez, kapelaz baino maizago aldatzen da. Esango nuke ez daukazula jaun hori aldare batean jarrita, Andrea. Aldare hartan, San Benediktoren irudirik balego, egingo nuke. Baina sabazu, arren, zein da oraingo bere adiskidea? Bera bezalako gazte tunanteren bat? Claudio jaun prestuaren ondoan ikusten dugu maiz. Claudio gaixo, Benedikto kalte egingo dio, gripea bezain kutsagarria da. Benediktoren gaitzaz kutsatzen denak burua galtzen du, behingoan. Saiatuko naiz zure lagunen artean egoten, Andrea. Saiatuz gero, agian lortuko duzu. Hilo ba, ez zara sekula nekatuko. Ez, urtarrilean eguraldi beroa izan arte behintzat. Don Pedro dator! Leonato jaun maitea, ez altzaizu astuna egingo guzture etxean hartzea. Beste guztiek gastu eta enbaraztuak saihesten dituzte. Zuk aldiz, bilatu egiten dituzu. Zu gure etxean egotea, ez da inoiz enbarazua izango. Lana bai, baina poza ere ematen digulako. Eta hemendik joaten zaren egunean, alaitasun aldendu eta tristura geratuko da hemen. Nekeak gogo honez hartzen dituzu beraz. Oker ezpanago, hau zure alaba da, ez? Horixe errepikatzen zidan bere amak behin eta berriro. Zalantzak zenituelako galdetzen zenion. Ez dut zalantzarik izan, Benedikto jauna. Zu oraindik, umetxo bat zinelako. Ara, desprezio handere maitagarria oraindik bizirik. Nola liteke desprezioa hiltzea, Don Benedikto bezalako jaki gozoarekin gizendu badaiteke. Kontua da, zu izan ezik, handere guztiak maite mintzen direla nirekin. Baina, nire bihotzanik nahi baino gogorragoa da nik, ez baitut inor maite. Pozten naiz andere hoiengatik,
Bestela zure kunplimendu koipetsuekin nazkatuko lirateke. Zeruari esker neuk ere zure jarrera bera daukat. Nahiago dut nire txakurrak beleari zaunka egiten entzun, gizon baten lausenguak jaso baino. Ba, Jainkoak bide hortan gorde zaitzala, horrela zure atzaparrek ez dute jaun presturen baten aurpegia urratuko. Nire atzaparrek ezingo lukete zurea bezain aurpegi gogorrik urratu. Loro bat baino iztunagoa zara, baina Jainkoaren izenean, jarraitu moko astintzen. Nik bukatu dut, jada. Betiko moduan, ez dut uzkero tangentetik irteten zara. Zoaz ba, ondotxo ezagutzen zaitun. Hitz egindakoa labur bilduko dizuet. Leonato nire adiskide honak bere etxean gonbidatzen gaitu denok. Hilabete inguru igaroko dugula esan diotnik, eta berak erantzun dit, zinez nahiagoko lukeela gure egonaldia luzatuko balitz. Eta ez dut itxurakeriagatik esan, benetan diotsuen. Permitidme que os dé la bienvenida, a vos también, mi señora. Ahora que os habéis reconciliado con el príncipe, vuestro hermano, mi deber es ser vuestro servidor. Os lo agradezco. No soy mujer de muchas palabras, pero os lo agradezco. Bere gorentasunak aurrera sartu nahi du? Elkarrekin sartuko gara. Erreparatu diozu Leonato jaunaren alabari. Ez du tarretan dirik jarri, baina bai ikusi egin du. Ez aldan dere liluragarria. Nola erantzun behar diot galdera horri? Gizon prestu baten erantzun zintzoa nahi duzu? Ala sexu horren etxaila morratu batena nahiago? Ez, zure erantzun zintzoa eskatzen dizut. Ba, orduan esango dizut ez dela laudorio galant baterako bezain dotorea, ez dela hitz dizdiratsuekin lorifikatzeko bezain ilehoria, eta ez dela grinaz goraipatzeko bezain altua. Txantxetan ari naizela uste duzu, zure iritzia eskatzen dizu. Neska erosteko asmorik duzu, hainbeste kontu jakiteko irrikitan zaudelarik. Uste duzu munduko urre guztiarekin eros litekela horrelako harribitxi bat? Bai horixe, eta baita harribitxia gordeta izateko kutsatila bat ere, giltza eta guzti. Baina, benetan ari zara? Nire begiek sekula ikusi duten danmarik xarmangarriena dela uste dut. Betaurrekoak behar ditut, antza denez, ez baitiot xarma hori inon ere ikusten. Benetan, erorekin ezkontzeko asmorik duzu? Ez esango banu, gezurra esango nuke. Jainkoaren, 60 urteko gizon ezkongaberik ez dut sekula ikusiko. Ara, isilpeko zein kontu darabiltzue, Leonatoren etxean sartu etzaretelarik. Claudio, erorekin maiteminduta dago, Leonatoren alabarekin. Ala balitz esan egingo nuke. Claudio, maite baduzu esan beldurrik gabe. Damakain beste merezi duta. Hori nire mingaina eskatzearen diostazu? Nire ohoreagatik pentsatzen dudana esan dut. Nik ere esan dut pentsatzen dudana. Nik maite dut! Eta nik badakit damak hori merezi duela. Nik ez dakit zergatik maitatu behar duzun, eta ez dakit berak merezi duen. Hauxe da nire iritzia. Ta urkamendira eramaten banautere gauza bera pentsatzen jarraituko dut. Beti tematu zarazu edertasuna gutxiesten. Betidanik sentitu duena eskutatzen ahal egin da. Emakume batek mundura ekarri ninduen. Mila esker berari. Hazi egin ninduen eta apaltasunez eskertzen diot hori ere. Hala ere, barkadi ez adatela emakumeek, baina nik ez dut adardun bihurtu nahi. Horregatik, itxuzia iruditzen zaidan ezan bere bakar bat arbuiatzea, denak arbuiatzeko erabaki hartu dut. Amodioz gaixo ikusiko zaitut nik hil aurretik. Baliteke, jauna, ni gripeak edo gozeak gaixotzea. Baina ez maitasunak. Inoiz frogatzen badidazu, maitasunak kendu didala ardoarekin berreskuratu daitekena baino odol gehiago, urkatu nazatela zuaitz batetik kupidoz mozorraturik. Denborarekin zezen basatiari, uztarria jartzen zaio. Zezen basatiari, baliteke. Baina Benedikto zentzudunak amore emango balu, errauzia darrak zezenari,
Ta iltzatu nire bekokian, eta gero pintore batek egin diezadala erretratu bat, eta idatzi dezala letra handiekin. Benedikto duzu hemen, ezkondua orain, zoriontsualen. Ba, Kupidok geziak agortu ezpaditu, laster hasiko zara zu ere dardarka, ez duzu iles egiterik izango. Lehen hau hasiko da lurra, dardarka. Ikusiko dugu. Momentuz, Benedikto jaunona, zar zaitez Leonatoren etxean, eta esaiozu ez duzula huts egingo gaueko afarira. Arreta handiz prestatzen ari baita. Mandatu hori betetzeko gauzan ez zera uste dut, jauna. Bere gorentasuna orain mesede bat egin diezadake. Zuganako dudan estimuagatik, zure esanetara nago. Esan bada, zer egin dezakedan zure mesedetan. Erori buruz ari ginen lehen. Bai. Benetan maite duzu? Oh, jauna, guda honetara biatu aurretik odola irakiten zitzaidan bera ikusi orduko. Baina orduan beste bete behar bat neukan eta zinuen maitasunean pentsatu. Baina orain itzuli egin naiz, eta ero gaztearen edertasunean pentsatzen jarrita, nire bihotza gogo eta desio samurrez betetzen da. Kontua da maite duzula, eta nik laguntza eskeniko dizut. Jakin dudanez, gaur maskara dantzaldia ospatuko da. Maskara jantzita joango naiz festa horretara, eta ero ederrari Klaudio naizela esango diot. Bere bularra dardaraziko dut, nire bihotzeko grinarekin. Eta bere belarriak txundituko ditut, nire mingainetik irtendako hitz goxoekin. Jarraian bere aitarekin hitz egingo dut, eta bukatzeko, ero zurea izango da. Zer deritzozu? Egin dezagun pentsatu duguna. Ciao bello, dai ragazzi, non avevo più tempo, per favore, le coppe, sì. Questo deve andare in destra della stanza, per favore, i piatti, perfetto. Rosa, ma vino rosa perché? Vino rosa. Fiori, abbiamo bisogno di più fiori, perché non abbiamo più fiori? Sempre uguale, le frutte, perfetto, le sighe. Ma tu sei fuori, cosa brutta è questo? Perché non abbiamo fatto questo prima? Sempre uguale con voi. Scusi, Leonardo, non ti schiere nel posto, Leonardo! Señora, ¿qué os pasa que estáis tan triste? La causa de mi tristeza es tan grande que mi pena no tiene medida. A ver, es preciso escuchar la voz de la razón. Aunque yo la escuchara, ¿qué bienes me proporcionaría? Si no un bien inmediato, por lo menos le procuraría el remedio de la paciencia. Yo no puedo ocultar lo que soy. Si tengo motivo para estar triste, no hay broma que me haga sonreír. Si tengo apetito, como sin esperar a mis invitados. Si me acosa el sueño, me acuesto sin importarme los demás. Y si da la casualidad de que estoy alegre, suelto carcajadas aunque esté en un funeral. Sí, pero mientras no podáis dominaros, no debierais mostraros tal como sois. Hace poco que os levantasteis contra vuestro hermano y él os perdonó. ¿Cómo podréis echar hondas raíces en el campo de su amistad si no la cultiváis? Para recoger buena cosecha hay que saber esperar la estación propicia. Preferiría ser un gusano en un zarzal a convertirme en rosa por gracia de mi hermano. A mi temperamento le cuadra más ser despreciada por todos que disimular para obtener las migajas de su afecto. No puedo negar que sois sincera. Pues déjame ser como soy y no me des sermones. He cenado allá adentro con la opulencia de un gran señor. Vuestro hermano, el príncipe, está siendo festejado por Leonato con la dignidad de la realeza. Y tengo una primicia. Se proyecta un casamiento. ¿Quién es el insensato que se desposa voluntariamente? ¡Por Dios! Pues el brazo derecho de vuestro hermano.
¿Quién? ¿El magnífico Claudio? El mismo. Ha puesto los ojos en Nero. Buen partido. Es la hija y única heredera de Leonato. ¿Y cómo lo habéis sabido? Vi que el príncipe y Claudio susurraban y me las arreglé para oír lo que decían. Acordaron que el príncipe le haría la corte a Ero como si fuera para sí mismo, pero que luego, cuando la hubiera conquistado, la cedería al conde Claudio. Ese Claudio se ha llevado la gloria de mi caída. Si yo pudiera poner obstáculos en su camino, todos los míos me parecerían más soportables. De mí cuando tú verás. De mí cuando. ¿Puedo contar con vosotros dos? Sí, señora. ¡Hasta la muerte! Voy a ver cómo es esa cena. ¡Macosa bruta! Erreminduta dago emakume hori. Ezin diot begiratu urdaian astu gabe. Bai, beti egoten dago ibeldurik. Iloba! Zuraitaren aholkuak jarraituko dituzulakoan nago. Dudarik gabe, nire lengusinaren bete beharra da apaltasunez makurtu eta esatea. Zurilak ez zaizuna egingo dut, aita. Baina mutila itxura honekoa ez bada, beste reverentzia egin eta esan ezazu. Aita, nirilak ez zaidana egingo dut. Iloba, egunen batean zenaron batekin ikusiko zaitut. Hori akaso gertazitekeen jainkoa gizona buztine sortu ez balu. Gogaikarria da emakume batentzat, buztin eskukada batez egina dagoen gizonaren menpegon beharra, kontuak eman beharra. Ez, Osaba, ez, ni ez dut ezkondu nahi. Iloba, beti begiratzen diozu alde txarrari. Ikusmen ona daukat, Osaba. Egun argiz, eliza bat antzemateko gauza naiz. Ene alaba, gogoratu esan dudana. Amodiozko proposamenik egiten badizute, badakizu zer erantzun berdezun. Abbronzate tutte chiazze, Badatoz maskaradunak. belle rosse un po' dolorose, sono le ragazze che prendono il sole, ma ce n'è una che prende la luna. Ti dai la Anderea, eman nahi duzu paseotxo bat? Paseokidea deitzua bada. Eta astiro eta izilik ibiltzen bada, gustu handi izaterako naiz paseoan. Eta zurekin eramango nindukeztu? Ezango dizut, komeni zaidanean? Eta noiz komeniko zaizu? Zure aurpegia atsegina dela ikusten dudanean. Enuke nahi barruko almendra azala bezain gogorra izaterik. Maskara honen azpian, almendra goxo bat topatuko du. Zenbateraino goxoa? Hori ikusi egin beharko da. Quisiera gustaros. No, por vuestro bien. Estoy lleno de defectos. Decidme alguno. Tengo la mala costumbre de rezar en voz alta. Tanto mejor para amaros, porque a todo lo que digáis podré decir amén. Dios me dé un buen compañero para bailar. Amén. Y que Dios lo aparte de mis ojos cuando termine el baile. Responded, sacristán. Vamos a rezar juntos.
Ezagutu zaitut, Konrado jauna zara? Ez naiz ba. Zure mugitzeko moduagatik ezagutu zaitut. Horrela mugitzen ari naiz, bere plantak egiten ari naizelako. Ondo inbitatzen duzu bere espazara. Zure eskazalen dugerra akusat, Konrado jauna zara? Ez esan dizut ba, nere itxa duzu. Zure itxegiteko moduagatik ezagutu zaitut. Ze uste duzu? Eta keinuen gatik, eta simpatiagatik, argi daukat berazarela. Ezin didazu esan nor kontatu dizun? Ez, eta barkaidazu, mesedez. Nor zaren ere ezin didazu esan? Ez, oraingoz ez? Zuhurra zara benetan. Beraz, mespretxotzailea naiz eta nire txisterik barregarrienak liburuetatik ateratzen ditut. Hori Benedikto jauna kontatuko zizun. Nor da Benedikto hori? Ziur naiz ondo baino beto ezagutzen duzula. Inola ere ez? Sinistu idazu? Ez dizu inoiz barreginarazi. Mesedez, baina nori buruz ari zara? Nori buruz. Printzearen bufoiari buruz. Gezur beltzak asmatzea beste doairik ez duen zoro ergelari buruz. Ziur naiz basterrak nazten ibiliko dela hortik. Jaun hori ezagutzeko aukerarik badut, kontatuko diot esan didazuna. Kontatu! Baliteke nire kontrako petralkeriaren bat esaten ausartzea. Eta ziri horiekin entzulegoak barre egiten ez badu, moi benito egingo da, eta ez du afaldu nahi izango. Baina ez dio importa, horrela afariaren errazio bat aurreztuko dugu. Guazen dantzatzen. Si no supiera lo que sé, diría que mi hermanastro se ha enamorado de ello. Y se ha llevado aparte a su padre para decírselo. Las damas se han ido con ella. Pero aquí se ha quedado uno que sigue con la careta puesta. Y este enmascarado es Claudio. Le conozco por sus ademanes. ¿No sois vos el señor Benedicto? Me habéis conocido. Soy Benedicto. Mi hermano os tiene mucho aprecio. Y como está enamorado de ello, yo os ruego que se lo quitéis de la cabeza. Esa mujer no es de cuna igual a la suya, no es digna de él. Si hacéis eso, demostraréis la amistad que le profesáis. ¿Cómo sabéis que la ama? He oído cómo le hacía juramentos de amor. Yo también lo he oído. Y yo le oí jurar que esta misma noche la haría su esposa. Venid, volvamos adentro. Benediktoren itxurak egiten erantzun dut, baina berri txarrak Claudioren belarria jaso du. Argi dago, Don Pedrok berarentzat nahi du. Amodio kontuetan ez genuke konplitzerik onartu behar. Edertasuna sorgin bat bai da laguna traidore bihurtzen duena. Hau egunero gertatzen da. Eta nien naiz konturatu. Bukatu da. Agurrero. Claudio! Etorriko zara nirekin, nora? Hemendik urrun, zure lotxa eskutatzeko modua bilatzera. Printzeak zure ero beretzat hartu du. Bejonde jola. Horrela kentzen du paretik nekazariak esnerik ematen ez duen beia. Imaginatzen zenuen printzeak olako zakurkeria egingo zuenik. Utsi bakean, mesedez. Enaiz ni humillatu zaituena. Ez bazoa zu, banoa ni. Txoriz zauritu gaixoa. Orain belarretan etzango da. Claudio! Zertan ote dabil Beatriz? Hortik esanez printzaren bufoia naizela. Agian alaia naizelako. Baina horrek esan nahi du nire kontura egiten dutela barre. Beatriz makurra nire izena zikintzen ari da. Ongi da.
mendeku hartuko dut. Esan jauna, non dago Claudio? Ikusi duzu? Esan diot, eta gezurrik ez dudala esan uste dut, bere gorentasunak damatxonen maitasuna erdietsi duela, eta orain Claudiok bere tristura bakardadean mamurtu besterik ez du nahi. Egundoko dorpeziaz jokatu du. Nire iritzian konfiantzaz egin du, eta ez dorpeziaz. Maitasunari bihotzak ireki besterik ez diot egin, orain bere jabeari itzuliko diot. Zure hitzak zintzoak direla ematen du. Aldiz, Beatriz Anderea zutaz kexuka ari da. Gizon batekin dantzan aritu da, eta gaizki tratatzen duzula aitortu dio. Oh, ez, bera da ni gaizki tratatzen hauena. Izketan egon garenean, hainbeste amorratu nauzen maskaraz piar zutan zeuden nire masaiak. Eta berak, norekin ari zela jakin gabe, printzearen bufoia naizela esan dit. Ez gehiago hitz egin Andere horretaz. Begira, handik dator. Markaidazu, jauna, baina lotxagabe horrekin ezin dut. Claudioren bila jateko eskatu idazu? Tamen duzu? Zer duzu, Claudio? Zergatik zaude hain goibel? Enago goibel jauna. Zer orduan? Gaixo ere ez jauna. Mozkor? Kontea ez dago ez gaixo, ez goibel, ez da mozkor. Gizaki sentibera da. Zu eta Ero ederraren artean gertatzen ari denagatik zalantzan eta beldurrez dagoena. Anderea, horrela bada, bere susmoa funtsik gabea dela ziurtatu dezaket. Eta honekin esan nahi dizut, Claudio. Ero ederra gortaiatu badut zure izenean egin dudala, eta zuretzat, eta helburua lortu dut, bere aitarekin hitz egin dudalako, eta zure nahiarekin ados dago. Kontea, nire alaba eskaintzen dizut, eta berarekin batera nire ondasuna. Printzearen graziak ezkontza bideratu du. Zehaztu bada ezkontzaren eguna eta jainkoak eman diezaztula merezi duzun zoriona. Zer erantzun behar duzu, Claudio? Andrea, zu nirea bazara, ni zurea izango naiz. Nire burua eskaintzen dizut. Eta trukean irabaziko dudalakoan nago. Argi dago, Anderea, poza bihotzaren barruraino sartu zaizula. Ero! Hemen berak ezkontzen dira ni izan ezik. Baster batean eseri eta esan beharko dut. Ongi da, senar bat nahi dut. Beatriz Anderea, neuk bilatuko dizut? Ez aldauka bere gorentasunak bere antza duen anaiari? Nik neuk ez dut horretarako balio? Ez jauna, lan egunetarako beste senar bat beharko nuke kasu hartan. Bere gorentasuna luxu handiegia da egunero eramateko. Nio ba, aintzat hartuko duzu esandakoa. Barkatu osaba, bere horren baimenarekin. Bai, egia esan, dama alai eta irrifartxua da. Baina ez dindu jasan senar hartzeari buruz hitz egitea. Inola ere ez, senargai guztien kontura barre egiten du. Eta denak arbuiatzen ditu. Benediktoren zatordea emazte bikaina litzateke. Jainkoa! Zer diozu? Ezkonduta baleude, aste bakar batean erotuko lirateke, gehiagizko berriketagatik. Ikusiko dugu. Eta zuk, Claudio? Pentsatu duzu noiz joango zaren elizara? Bihar bertan jauna! Ordu arte denborak marrazkioren abiadura duera irudituko zait. Ezkontza ezingo da, astelena baino lehen ospatu lagun maitea. Aste bete barru! Eta hala ere tarte laburra izango da, gauzak nik nahi dudan moduan atondu alizateko. Egon ziur, etzaigula astuna egingo. Egun hauetan zehar, erronka ia ezinezko bati egin nahi diot aurre. Benedikto eta Beatrizen artean, elkarrenganako maitasuna sentiaraztea? Ezkonduta ikusi nahi ditut. Eta lortuko dudalakoa nago, guztiok laguntzen badidazue, burutu dudan planarekin. Zure alde nago, kosta la kosta, margau ez nagon behar badut ere. Bai, neu ere bai jauna. Zure laguntza izango dut, Ero ederra? Nire indarra palez egin dezakeran guztia egingo dut, nire lenguzinak senarron bat aurkitu dezan. Nire asmoa betetzen bada, Kupidok arkulari trebearen aintza galduko du, eta bere ospea gurea izango da, gu izango garelako maitasunaren jainkoak eta ez beste inor. Ero, happy for the lads, a los 5.
Oh, è un imbecille. Un imbecille, è una porca. Questo venite, se limoncello, non sapete cosa vuole. Davvero? Scusa signorina, non andare in giro, Signorina, signore... Putaneco! Faccia male, signorina! Monica! Che caldo che fa! Per l'amore di Dio! Imbarazza la miseria! ¡Claudio, no! ¡Claudio, no la puedo perdonar! Finalmente el conde Claudio se casará con la hija de Leonato. Sí, señora. Pero... yo puedo impedir esa boda. No soporto a ese hombre. Y todo lo que impida sus deseos cumplirá los míos. ¿Qué puedes hacer tú para evitar ese matrimonio? No será muy noble lo que haga, señora, pero será tan secreto que nadie podrá acusarme. Dime lo que te propones. Creo que sabéis que desde el baile gozo de los favores de Margarita, la doncella de Eros. Sí, ¿qué? Que puedo engatusarla para que ella y yo tengamos uno de nuestros encuentros en el dormitorio de la mismísima Ero. Con eso no veo los motivos para impedir la boda. El motivo, como el veneno, lo pondréis vos a vuestro gusto. Diréis a vuestro hermano el príncipe que es poco digno de él empujar en matrimonio a un hombre tan noble como Claudio con una pervertida como Ero. ¿Pervertida? Insinuar tanto al príncipe como a Claudio que Ero es mi amante. Como ellos no lo creerán sin que tengan pruebas, decidles que podrán verme de noche saliendo de la ventana de su habitación. Ellos verán que yo me despido amorosamente de Ero, que en verdad será Margarita a quien habré convencido para que se prueben los vestidos de su señora. Y si os parece, podéis elegir para que vean esta escena la noche anterior a la boda. Durante estos días yo lo prepararé todo de manera que en el momento del engaño Ero esté ausente. La deslealtad de la prometida será tan evidente a los ojos del príncipe y Claudio que todo lo convenido se vendrá abajo. Cualquiera que sea el resultado de lo que te propones, quiero ponerlo en práctica. Procede con cautela y te prometo una recompensa de 10.000 liras. Mostraos más firme en vuestra acusación, que mi astucia no me avergonzará. Ahora necesito saber el día de la boda. Me informaré. ¡Dai, amores! Uno, due, tre! ¡Ero! ¡Te amo! Harrigarria da? Maitasunagatik egiten diren erokeriak ezagutzen dituen gizon bat, haien kontura barre egin duena. Orain, maite minduta egotea eta burla horien hartzaile bihurtzea. Eta gizon hori Claudio da? Ezagutu nuenean, garbi eta xalo hitz egiten zuen itzulingururik gabe soldadu baten moduan. Eta orain, metaforekin egiten du. Baina nola liteke hainbeste aldatzea. Eta hori niri gertaleki dake? Ezin dut sinistu. Baliteke egun batetik bestera maitasunagatik ostra bat baino aspergarriago bihurtzea. Baina, zindagi, ostra bihurtzenen aizen bitartean, maitasunak enabuela zoratuko Claudio Txolindu duen moduan. Ara, handik dator printzea eta berarekin maitasunaren mezie hori. Ezin diogu hori Benediktori kontatu. Ai, Benedikto. Benedikto. Nitaz ari direla uste dut.
Ezkutatuko naiz, ikusien azaten. Konturatu zarete Benedikto non ezkutatu den? Azeri hori izatuko dugu. Zer esan didazu lehen? Zure iloba Beatriz, Benedikto jaunarekin maite minduta dagoela? Izan liteke! Goazen tentuz, presarik gabe! Sekula nuen usteko dama horrek gizon bat maitatuko zuen. Ez da nik ere, baina harrigarriena bere begirada Benedikto dengan jarri duela da. Egia ote da hori. Agian itxurak egiten ari da, besterik ez? Ba, litekena da. Jaiko arren! Itxurak! Itxurazko pasio bat! Ez da inoiz egon benetako pasio batetik engerritu! Baina pasio horren seinalerik antzematen zaio? Ondo prestatua mua eta arrainak irentziko du. Alabak dioen, ez? 20 aldiz altxatzen dauetik gauean zehar gudun bat idazteko azmoz. Baina gero pentsatzen du. Nolatan aitortuko diot! Beti esan badut arguiatzen dudala. Bera ni bezalakoa da eta nire kontura barra egingo du nik egingo nukeen moduan. Eta orduan, gutuna 1000 zatitan puskatu. Eta belauniko jartzen da. Eta negarrez, hasten da. Etxiak hartu da, hiletatik tiraka, bularrean kolpeka. Bere osabak berak esaten duelako, bestela hau guztia amarru bat dela pentsatuko nuke. Amua irentzi du, ez ezazue askatu. Beatrizak aitortu nahi ezpadio, komeni da norbaitek Benediktori jakinaraztea. Zertarako, Benediktok barre egingo dio gero. Hori egingo balu, urkatzea mereziko luke. Dama xarmangarria da, atsegina eta bertutetsua. Baita arduratsua eta zentzuduna. Argi dago, Beatrizek ezin duela lehenengo pausua eman. Benediktok arguiatu egingo lukeelako. Denok dakigu, gure laguna izatez, mespretxatzailea dela. Baina jaun dotorea da. Eta itxuraz oso atsegin eta bedikorra. Askotan frogatu digu bere talentua. Eta hori gutxi baritz, gizona ausarta dela iruditzen zait. Ez duzu uste Benediktoren bila joan beharko genukeela, Beatrizen maitasunaren zintzotasuna hitz egitera? Etzazu hori egin jauna, hobe du Beatrizek bere mina gainditzeko aholku egokien bidez izatea. Ezin ezkoa da hori! Lehenago bere bihotzek estampe egingo du! Baliteke, Beatrizen pasioa epeltzen joatea. Benedikto estimu handian daukat. Eta zinez nahiko nuke, beira konturatuko balitz. Ez duela deus ere balio Beatrizekin konparatu ezkero. Bagoaz jauna, bazkaria gertu dago. Egin dugunarekin Benedikto maite mintzen ez bada, nik ez dute zertan zineztuko. Orain Beatriz amarru berean entretatu behar dugu, eta horretarako zure alaba eta bere dontzelaren laguntza beharko dugu. Hau, ezin daiteke txantxa izan. Benetan ari direla dirudi. Beraz, maiten hau? Ulertzen dut egin didaten kritika. Maiten hauela jakingo banu burla egingo niokela diote. Eta berak nahiago lukeela hil bere maitasuna aitortu baino lehen. Egia da. Ezkontzeko asmorik inoiz izan ez badut, ez dut zertan arrotu. Andere ederra dela diote. Eta egia da, bertutetsua. Eta hori ere ezin dut ukatu. Eta zentzuduna. Nitaz maite mindu den arren. Barre egingo didate. Eta burla askoren helburu izango naiz ezkontzaren kontra hitz egin izanagatik. Baina gure gustuak ezin dira aldatu. Gure desioak ukatu behar ditugu. Ez. Mundua ugaldu egin behar da. Hora! Handik dator Beatriz. Zeruko santu guztien izenean zeinen ederra den. Ugarik gabe bere ibilkera
eta aurpegiera maitemindutako emakume batenak dira. Nire borondatearen kontra Zumaira etortzeko mandatua eman didate. Eskertzen dizut, hartu duzun nekea, ene Beatriz. Neke honek ez du eskertzea merezi. Niretzat benetako benekea izan balitz, enintzatekeen etorriko. Horrek esan nahi du, mandatua betetzea eta izula astuna egin. Dentistaren gana joatea bezain beste gustatzen zait horrelako mandatuak egitea. Ikusten dudanez jateko gogo handirik ez duzu. Gero zaitez jainkoarekin. Zalantzarik ez? Maiteminduta dago. Ez badiot andere honi errukirik, bihozgabea naiz. Ez badiot maitasun pixka bat eskaintzen zekena. Bere erretratua lortu behar dut. Margarita Laztana, zoaz Beatrizen bila eta isilpean ezaiozu, ni eta Urtzula ikusi gaituzula lorategia berari buruz hizketan. Esan gero, gure elkarrizketa entzun nahi badu eskutatzera tordadila esaten dugun guztia entzun alizateko. Utzi gaitzazu bakarrik eta egin dena diskrezioz. Segituan esatu diot etortzeko. Nire itzaduzu. Orain, Urtzu, entzuidazu. Beatriz durbiltzen denean, Benediktori buruz hasiko gara izketan. Eta nik bere izena aipatu orduko, zuk laudorioak eskainiko dizkiozu eta merezi duena baino ere gehiago gara aipatuko duzu. Ondo dakitan berea, hitzak direla Kupido txikiaren geziak pozoitzen dituen substantzia. Orain hasiko gara, Beatriz ikusten dala iruditu zain. Zuge baten moduan irriztatu. Urbildu gaitezen beragan ahal dugun beste. Beharrezkoa da, prestatu dugun amua irenstea. Ez! Urtzula! Sinizkidazu, arragia da! Ezagutzen dut beriztakera zakarretan digura, arranoaren parekoa. Eta ziur zaude Benedikto seko maite mindu dela Beatrizekin? Horrela diote printzeak eta nire senar gaiak. Eta esan dizute Beatrizi esateko? Haiek esatea nahi dute eta ala erregutu didate. Baina nik esan diet benetan Benediktoren lagunak badira, maitasun hori ahazteko aholkatu behar diotela. Eta Beatrizi ezer esatea burutik kendu. Eta zergatik. Ez aldu gizon horrek ezkonoeaz gozatzea merezi. Ai, horixe baietz. Baina naturak ez du sekula Beatrizena baino bihotz gogorragorik sortu. Bere hariman ez dago maitasunerako edo samurtasunerako tokirik. Baita emakume arroa. Balideke ala izatea. Hobe, Benediktoren sentimenduen berririk ez badu. Bestela burla egingo dio gaixuari. Arrazoi duzu. Oraindik ez baitut ikusi gizonik. Denik eta zintzoena, ederrena, adimentzuena edo gaztena. Beatrizek mespretzatu ez duenik. Bakoitzari alde itxusi aurkitzen dio. Zintzotasun eta bertutearen merituak onartu gabe. Egia borobila, eta jarrera hori ez da onargarria. Ezin da, onartu. Baina nola sartzen da berari zerbait ezatera. Nik hitz egingo baino. Burla egingo didake modu zakarra. Hobedu Benediktok bere malkoetan ito burla eta zigintzalak zapalduta baino. Hala ere, hobe genuke esatea. Horrela jakingo dugu bere erantzuna. Ez! Nahiago dut Benediktorekin berbatu eta maitasun hori ahazteko aholkatu. Eta beharrezkoa banez, nire lehengusinaren kontrako gezurren bat asmatuko nuke. Inork ez daki asmotzarrez esandako hitz batek, zelako kaltea egin dezake. Eta zuzure lehengusina mundu horretan iraindu. Benedikto bezalako jaun baten doai baliotua onartzeko gauza izango da. Ez dut ustean zentzugabea denik. Oh, Benedikto! Mesinako gizonik prestuena da. Nire Claudio maiteaz aparte. Gehiago esan. Benediktok Italia oso
Eta... Zure ezkontza Anderea, noiz ospatuko da? Bihar, ondo bidean! Zarbait ez netzean eta erakutziko dizkizut prestatu ditzan jantzi batzuk. Esango didazu zure iritzi zeinekin nagoen ondoen. Irentsi du Anderea, ziur nago geurea dela. Lortu badugu orduak maitasunean kasualidadeak agintzen du. Kupidok batzuk eziekin eta beste batzuk amuekin hiltzen ditu. Nastuta nago. Zer entzun dute nire belarriek? Eta egia bada. Eta erro guztia nire arrokeriarena bada eta jendea tratatzeko nire zakarkeriarena. Handi gura eta ezekeria baztertu beharko ditut. Zertarako nahi ditut. Ez badidat inolako osperik eskaintzen. Eta zu, Benedikto. Ez nau nahi gabetzen zure maitasuna. Desio duzun emakumea izango naiz zuretzat. Ume txikiaren zakarkeria leunduko du. Eta nire bihotza, zure eskuaren xamurtasunaren altzoan jarriko du. Besteek zuk dena merezi duzula esaten badu. Nik badut frogare gehiago hori sinisteko. Hemen geratuko naiz zure ezkontza egunera arte, gero harago jatera abiatuko naiz. Bertaraino lagunduko dizut jauna zure baimenarekin. Ez? Benediktoren laguntza eskatuko dut soilik. Alaitasunaren pertsonifikazioa baita alde guztietatik begiratuta bere bihotzak. Kanpai baten soinu aldera dauka. Lagunak, enaizia da lehenagokoa. Hori esan behar nuen banik. Triste zaudela dirudi. Maite minduta dagoela uste dut ni. Urkatzea mereziko luke orduan, bere burua saltzeagatik, bere gorputzean ez dago odoltan eta bakar bat maitasunaren eragina sentitzen duenik. Triste badago, dirurik ez daukalako izango da. Agineko mina daukat. Nola? Agineko minagatik ari zara aspereja? Joan zaitez aginak hitzera. Bai, mundu guztiak daki ez beharrak nola konpondu paidatzen dituenak izan ezik. Behar bat da. Tximeletak sentitzen dituzu sabelean. Nik dagoeneko esan dut. Maite minduta dago. Ez diot maite minduen abaritzez ez dien sinaleenatik bat bera ere ikusten. Akaso bere jantzkera? Baina hori ez da nahikoa maitasunagatik erotuta dagoela esateko. Nire ustez? Gaur goizean hilea orraztu du. Horrek zerbait adierazi beharko du. Gainera, perfumez blai dago. Maite minduta dagoelako! Eskerrik asko, jaunak, baina horrena ez da agineko mina zendatzen. Leonato jauna, zurekin bakarrik egon nahiko nuke. Esateko dudana hitz gutxi batzutan laburbildu daiteke eta berehalakoan ulertuko duzu. Baina jauziko hauek, ez zertan entzun. Nire biztiagatik honek Beatrizen aitortuko dio. Gauza bera uste dut nik. Ero eta Ursulak euren komedia burutuko zuten Beatrizen aurrean. Eta orain bi pizte hauek ez dioten bata besteari agingagingo elkartzen direnean. Buenas tardes, hermana. Si tuvierais un momento, quisiera hablaros. ¿A solas? Si me lo permitís. Sin embargo, el conde Claudio puede escuchar, pues lo que he de decir le concierne. ¿De qué se trata? ¿Pensáis casaros mañana? Ya sabéis que así es. No sé si se casará cuando sepa lo que yo sé. Si hubiera algún impedimento, os ruego que lo digáis. ¿Pero qué sucede? La dama os engaña. Desde hace tiempo y muchos lo saben. ¿Quién? Ero. Sí, ella. La Ero de Leonato, vuestra Ero,
La héroe de todo el mundo. Que me engaña. La palabra es demasiado suave para expresar su maldad. No quiero que me creáis hasta que tengáis las pruebas convincentes. Venid esta noche conmigo y veréis con vuestros propios ojos cómo la víspera de la boda un hombre sale de la ventana de su habitación. Y si después la seguís amando, casaos mañana con él. Aunque por el bien de vuestro honor mejor sería que cambiarais de intención. Pero esto es posible. No puedo creerlo. Si no os atrevéis a dar crédito a lo que veis, no confeséis que lo habéis visto. Si queréis seguirme, os mostraré lo suficiente, y cuando lo hayáis visto y oído, haced lo que os parezca. Si yo viera alguna cosa por la que no me pudiera casar mañana, juro que se lo echaré en cara en la misma iglesia delante de todos los invitados que acudan a la boda. Yo no quiero decir nada contra ella hasta que seáis testigos de lo que os he confiado. Sed prudentes y comedidos hasta medianoche, y entonces dejad que las cosas sigan su curso. Es una desgracia evitar a tiempo. Esto es lo que diréis cuando sepáis toda la verdad. Representantes de la justicia. Paso adelante. ¿Nombre? Gianni Berga. Berga sois el lumbreras del grupo. Así que quedaréis al cuidado de la linterna. La consigna. ¡Apunten! ¡Dispar! Detendréis el nombre del príncipe a todos los vagabundos que os salgan al paso. ¿Y si alguno no quiere detenerse? En ese caso, dejadle que se vaya. Y dais las gracias a Dios por haberos librado de un mal sujeto. También evitaréis hacer ruido por las calles. Pues que los representantes de la justicia se pasen la noche charlando es una cosa tolerable que no se puede permitir. Mejor será que durmamos a que charlemos. ¿Qué mal puede hacer alguien que duerme? Sin embargo, mucha atención en que no roben las porras. Recorreréis todas las cervecerías y donde encontréis borrachos los mandáis a la cama. ¿Y si alguno no quiere retirarse? En ese caso los dejáis tranquilos hasta que se serenen. ¿Y si no responden mejor? Pues podéis decirles que los confundisteis con otro. Si os tropezáis con una persona honrada deberéis sospechar que no es un ladrón y por lo tanto le dejaréis en paz. Si nos damos cuenta de que es un ladrón, no es nuestro deber detenerle. Por supuesto que podríais detenerle. Pero yo os doy un consejo. El que toca carbón sale tiznado. Si oís a algún bebé que grita durante la noche, iréis a su casa y le explicaréis que los vecinos tienen derecho al descanso. ¿Y si el bebé no entiende y sigue llorando? Entonces lo llevaréis al calabozo. ¿Al bebé? ¡Que a la madre la justicia es igual para todos! Y para terminar, os diré lo último de nuestra consigna. Vos, Berga, Sois el representante del príncipe, pero si os tropezáis con él durante la noche, podréis detenerle. Por la Virgen Santísima. No creo yo que pueda hacer eso. Por supuesto que podréis. Siempre y cuando el príncipe os dé permiso para ello. Buenas noches, amigos. Si ocurre algo importante, llamadme. y ahora a patrullar en parejas
patrulle solo, mi señor. ¿Quién va a patrullar solo? Nadie va a patrullar solo, yo he dicho parejas de dos. Ya no somos una pareja de dos, también somos una pareja de uno. ¡Cada uno! ¡Y he dicho de dos! Es que somos impares, señor. ¿Lo que tiene eso que ver? ¿No ve alguna gente que no patrulla en parejas de dos? ¡Que se prepare! Vamos, compañero. Deberíamos endurecer las pruebas de acceso. ¡Esperad! ¡Deberíamos estar más suertes! Mejor será que me oculte aquí. No vayan a verme sin pareja. El trabajo y el placer no tienen por qué estar reñidos, amigo. ¿De dónde habéis sacado esta fortuna? 10.000 liras. Pago de doña Juana por mis servicios. ¿Existe alguna perversión que pueda pagarse tan cara? Cuando los perversos ricos necesitan a los perversos pobres, justo es que los pobres pongan el precio, ¿no? Me dejas asombrado. O sea que doña Juana y tú... ¡Corran! ¡Por Dios! Que vengo de los brazos de Margarita. Eso sí, el encuentro ha tenido lugar en el dormitorio de su señora, mientras ella estaba ausente. ¿Y doña Juana os ha premiado por eso? Paciencia, amigos. He convencido a Margarita para que se pruebe los vestidos de su señora, diciéndole que me gusta jugar a llamarla. ¡No me interesan tus fantasías! A Margarita, en cambio, sí. Tanto como para probar el hecho de su señora. Después, sí, me he descolgado en baños menores por la ventana de su habitación y me he despedido llamándola a él. Ella, asomada, me ha lanzado un beso. Pero es que sigo sin entender qué tiene que ver doña Juana en todo esto. He debido comenzar contándote cómo el príncipe, Claudio y doña Juana han presenciado esta despedida desde el jardín, a lo lejos. Eso sí, colocados y advertidos antes por nuestra hermana. ¡Ay! El príncipe y Claudio han tomado a Margarita por héroe. Ambos se han quedado del color de la cera. Y Claudio ha anunciado que avergonzará mañana a él en el mismo altar, haciendo público lo que acababa de ver. Haciendo público lo que acababa de ver. ¡Alto! Sois la más peligrosa confabulación de la impudicia que jamás se ha visto en los estados de la nación. Señor. ¡Ni una palabra más! Os ordeno que vengáis conmigo. Parece que somos personas de mucha categoría cuando un hombre uniformado tiene tanto interés en nosotros, ¿eh? Es más que interés. Diría que es... Fíjate. ¡Vamos! Baina, Andrea. Baina uste dut koste egingo zaidala. Gau txarra pasaduta. Egia esan, nik uste dut beste beronekin politago zaudela. Ez, Marga laztan hau zeraman nahi dut. Ba ez da hau bezain ederra. Eta ziur nahi zure lehengusinak gauza bera esango duela. Nire lehengusina zoratuta dago eta zu ere! Hau nahi dut da, ez dut besterik eraman du. Zure horrezkere berria politago izango litzateke, ia apur bat ilunago bazenu. Eta jantziari dagokionez, azken moda jarraitzen duela onartzen dut. Milango dukesaren jantzia ikusi dut. Hainbeste daudorio jaso duen hori. Zoragarria dela diote. Zure haren parean kamiso
besterik ez da, benetan. Egia da bere jantziaren oial aurrezkoari eginda dagoela. Zilarrezko brodatuekin. Eta besoak perla sorniturik eta bona, brokado urdinez amainuta dituela. Baina ebaketaren xarma, oreka eta dotoreziari dagokionez, zure akamarantez gehiago balio du. Jainkoak eman diezabala soineko jantzita eramateko zoria. Zortore baitago! Gainean, zama bat balu bezala. Laizter, zamastunagoa izango duzu, Andrea. Gizon baten pixua gainean daukazunean. Ez zaitu zaitez lotzagabean. Ez dizut lotzarik ematen horrelakorik esatea. Zergatik, Andrea? Nire hitzak asmotzarrez ulertzen ez badira behintzat ez dut inori gaindu. Pekatu alda senarraren zama jasatea? Bai. Ez da pekatu hau esatea, nik uste dut gizona eta emakumea legez ezkonduta daudenean. Eta bestela balitz, ez litzatik ez zama bat izango. Gozakide bat baizik. Eta ez baduzu horrela uste. Galdetu jozu Beatriz niri Andreari, handik datorretan. Egunon, leguzina. Egunon, erona. Zer duzu? Zure tonua baitik oizel zaudela dirudi. Nire tonua? Ezingo nuke besterik eduki. Zure tonua egokia da balada bat kantatzeko. La vida amor. Eta zurea ardi baten moduan balaka hasteko. Amaikak dira ia, leguzina, apainduta egoteko ordua da? Ai, ondo bezik nagoela uste dut. Norengatik ari zara sufritzen? Zuregatik? Begira, eskolako hauek Klaudieko paritu zizkiru, zure perfumea zoragarria da. Katarroa daukat, leguzina. Usaimena galdu dut. Ezkongabea eta konstipatua. Oean bakarrik lo egitearen asea. Noiztik zara zu horren adarjolea? Zuk izateari utzi zanionetik. Adarra jotzeak, hone egiten dit, ez duzue uste. Ez zaizu asko nabaritzen. Adarrak pekokian jarri beharko zenituzke ondo ikusteko. Jainko maitea, gaixorik nago. Hartuz hartuz benediktuz, destiletu pixka bat, eta jarri bihotzaren parean. Kontzientziaren kezkak arintzeko osabidurik onena omen da. Benediktus! Zer dela eta, Benediktus? Ezkutuko esan nahia dauka Benediktus horrek. Ezkutuko esan nahia? Ez da hori nire asmoa. Bedenkaturiko kardoa zaren ez ni. Maite minduta zaudela pentsatuko banu. Edo maite minduta egon nahi duzula. Edo maite minduta egon zaitezkeela. Pentsamendura baztertuko duke. Hala ere, Benedikto asko aldatu da. Eta orain, besteak bezalako gizona dirudi. Lehen sekuletzen eskonduko aldarrikatzen zuen. Baina orain, bere bihotzak agintzen zionaren kontra ez du erreparorik jartzen. Nik ez dakitze puntutara aldatu zaitezken zu. Baina, gainontzeko emakumeak begiratzen duten moduan begiratzen hasi zaren oso matu dut zure begietan. Nora jo nahi duzu horrekin? Azkari bide, Andrea, zuen izara ere manera etorri dira. Lagundu jazka! ¿Qué queréis de mí, alguacil mayor? Señor, quisiera haceros cierta confidencia que os atañe de un modo, diría que bastante cercano. Sed breve, os lo ruego, ya veis que tengo mucha prisa. Lo veo, señor. Yo también lo veo, señor. Lo veo y lo escucho. Ambas cosas, señor. ¿No vais a decirme de qué se trata, mis queridos amigos? El buen verje, señor, se dispersa un poco. Está aprendiendo
y su mente no está tan embotada como yo quisiera que estuviese, pero os juro que es honrado y limpio como no había otro en su promoción. Las comparaciones son odiosas. Ya te estás yéndote por las ramas. Venga, no te desvíes. Tiene una fuerte tendencia a la digestión, pero poco a poco... ¿No vais a decirme qué pasa? El caso, señor, es que esta noche nuestra ronda ha detenido a dos de los más famosos bribones de cuantos hay en Mesina. No, señora, a ella gusta explicarse mucho, pero tengamos paciencia con él porque, como dice el proverbio, errando se va acertando. Sí, el pobre nunca ha hecho mal a nadie, pero gracias a Dios no todos somos iguales. ¿Verdad, señor Leonardo? No puedo estar más de acuerdo. No todos somos iguales. También tenemos una responsabilidad. Hablando de responsabilidades, he de dejaros. Solo una palabra, señor. Nuestra guardia ha detenido a dos culpables sospechosos y quisiéramos que compadecieran esta mañana ante vuestra señoría. Vos mismo, tomadles la declaración pertinente y traédmelos. Ahora tengo mucha prisa. ¡A la orden, señor! Hermano, os están aguardando para que hagáis la entrega de vuestra hija a su esposa. ¡Ahora mismo voy! Antes de partir, tomad una copa a la salud de mi sobrina. ¡Mi buen compañero! Id a casa del tal verga y decidle que vaya a su juzgado para que le tomen declaración. Señores, unos cantares y otros orales, tutti alla pappana, señores, alábalo, alábalo, Dama honekin ezkontzera etorri zara, jauna? Ez. Berarekin ezkondua izatera. Zeu zara damarekin ezkontarazi behar duena. Ero, Klaudiorekin ezkontzera etorri zara? Bai, ezkontzera etorri naiz. Zuetako baten batek ezagutzen badu, bateratze hau gelarazi dezakeen eragozpenik, zuen arimaren salbazioagatik, publikoki adieraztera gonbidatzen zaituztet. Ero, zuk ezagutzen duzu baten bat. Ez da bat ere, jauna. Eta zuk, Claudio, ba alduzu zerbait? Bere ordez erantzuko dut, bere baimenarekin. Ez dago bat ere ez. Hori bai ausardia. Hausnartu gabe behar ez dena esatera ausartzen dena. Jauna, zuk zure alaba eskaini didazu. Hemen dagoen dontzeia hau. Oie, nesemean, eure borondatez, jainkoak niri eskenizetan bezala. Eta nik, zer eskaini niezazuke horrelako opari, aberatz eta preziatzu baten truke. Ez zer ere ez. Ez badidazu bueltan eman nahi behintzat. Orduan, Leonato, arrezazu zure alaba, nik bueltan ematen dizut eta. Emakume honek ondra azalean eta itzuran besterik ez dauka. Begira zazue! Dontzeia baten moduan gorritzen da. Zuek denak, hemen zaudeten guztiak. Ez zenukete zine egingo ez dela emakume garbia. Ba, emakume hau ez da dontzeia bat.
baizik eta eskarmentu handiko neskatila bat, lujuriaren beroa zer den ondo ezagutzen duena. Jauna, zer esan nahi duzu hitzauekin? Enaizela berarekin eskonduko. Ez dut nahi nire arima emakume lizun batenarekin elkartzerik. Claudio maitea, zuk zeu bere birgintasuna urratu baina... Beti errespetatu dut, anai batek bere arreba bezala. Eta nik beste moduren batean jokatu ote nuen? Alde nire biztatik. Agerian utziko dut norzaren. Emakume guztien artean bertutetzuena zinela sinestarazi zenidan. Baina zure odola, etengabe larrutan ari diren animali basatiena baino beroagoa da. Urruteko ondoan dagoen ella una horrelakorik esateko. Printze maitea, zergaitik ez duzu zer esaten? Zer esan dezaket? Lotxatuta nago. Nire laguna puta zikin batekin elkartu behar izateagatik. San daitek alakorik, alabetxetan dago. Señor, lo lamento, pero las acusaciones son ciertas. Hauek ez dire ezkonduko. Baina ze egia egineko! Leonato, zure baimenarekin, zure alabari galdera bat egingo diot. Eta zuk, bere aita zarenez, egia esateko agindua emango diozu. Agindua ematen dizu. Benetan nire alaba bazara, esan egia. Egienkoa, lagundu horren, edo daude nire kontra, zer dela eta galdeketa hau. Erantzu idazu. Nor zen, bar gauean, zure logelako leiotik galtzontziotan irten zen gizona. Nik ez dakit zertaz ari zaren jauna! Pena ematen dit, Leonato. Entzungo duzuna esan beharrak. Aztindagit, nik neuk nire arrebak eta Claudio konteak zure alaba ikusi genuela bat gauean, lotxagabe batekin bere gelako lehioan. Eta maltur horrek, doinoren arteko doinorenak aitortu zigun batere arrangularik gabe. Isilpeko 11 enkontru lotxagari izan dutena. Unos encuentros vergonzosos. No merecen otro nombre ni que se hable de ellos. Az emakume handia zinateken, zure bihotzak, zure edertasunaren erdia izango balu. Baina zugatik urrundu behar naiz. Ederra bazara, arbuiagarria zarelako da. Etzazu zure esko estun aldentu, bete ezazu zure lana, estali ezazu nire alaba, eriotzaren mantuaz, bere desondre estaltzeko pelorik onene baita! Nola zaude? Ero, nire lemuzina! Eutxi, Andrea? Beronera datorrela dira. Begiak irekitzen ari da. Eta zergatik aitzitu nireki behar. Zergaitik! Zergaitik! Ezan du mundu osoak bere izan madarikatzen! Ero, no beduzu hil! Ez ireki begiak! Jakingo bano ez duzula hil nahi. Jakingo bano zuregan bizitzeko gogoa. Gaiztakeriaren lotza baino indartsua gaudela. Ni neu altxatuko nintzateke. Zu hiltzeko! Zergaitik eman zidan naturak alaba dakar bat! Alaba hori soberan badaukat! Zergaitik genuen hartu mehordetzat, nire ate aurrean gelditzen ziren eskaleriotako baten alaba. Alatean, oraingo desondra, eta lotxarekin zikinduz gero esango nuke. Ez da nire baitakoa, baina nire alaba da. Greiaz maitatu dudana, beragandik mundua zaztu arteraino. Eta orain, bizio. Eta gaiztakeriaren mildegi honetan jauzi da. Ez dago itxasuan urnaikorik. Desondronen orbana garbitzako! Jauna, lasaitu zaitez. Hain harrituta nago, hitzak ere etzaizkidala ateratzen. Hori besterik ezin dezaket esan. Entzuida zuen mesedez.
Orain arte isildu naiz, dama gazteak zer egiten zuen ikusi nahi nuelako. Eta bere begietan, sugardi baten distira ikusi dut, printzeen errakuntza agerian utzi dezakeena. Nitaz nahi duzuena pentsa dezakezue. Erotu naizela esan dezakezue eta esaten dudana zalantzan ipini. Baina bizitzak eta liburuek irakatsi didatenagatik, ziur naiz Andere maitagarri hau gaizki ulertu baten biktima izan dela. Abade jauna, oker zaude. Berak ez du bere errua aukatu. Zergaitik nahi duzu bekatu azuritu. Gordintasun osoaz agertzen den egia estaliz. Andrea, nor da zurekin harremanetan omen dagoen gizon hori? Salatu nautenek jakingo dute. Neuk ez. Gizonik ezagutuko banu dontzeia baten garbitasunari dagokiona baino haratago, txankoak zigortu natzala eta ez ditzala nire bekatuak barkatu. Printzeak oker daude. Batek daki zergatik. Gizon horietatik bi eredugarriak dira. Autu honetan errurik badago, engainatuak izan badira. Litekena da Doña Juana sasikumearen lana izatea. Bere artezia eta doiortasuna gaiztakeriak asmatzen erabili ohi duta. Nik ezin dut hori baieztatu ez dakidalako. Nire labari buruz esaten dena gezurra egia bada. Esko hau esekin txikituko dut. Baina bere orea gezurra ezikindu badute. Errudunek ordaindu egingo dute. Eta zer egin horretarako oraindik nire besoen indarra daukat. Ez egin ezer oraindik. Denak zure alaba hilda dagoelakoan joan dira. Izkuta ezazu denbora batez. Denek pentsa dezatela hilda dagoela. Lutoz jantzi zaitez itxurak egiteko. Eta bete itzazu bata bestearen ondoren hildakoaren lurperatzea eta hiletari dagozkion erritu eta zeremonia guztiak. Eta hori zertarako? Zer lortuko dut horrekin? Hau egiten badugu, eta ondo egiten badugu, gezurra arrangura bihurtuko da. Jakiten denean, hildena salaketa egotzi zaion unean, errukitu egingo dira, negar egingo dute beragatik, eta parkatu egingo dute. Ezbaitu sekula daukaguna behar beste preziatzen galtzen dugun arte. Eta Klaudiok, jakiten duenean bere hitzek hil dutela, hildakoaren irudia bere arimaren barrenean errotuko da. Oraindik bizirik zegoenean baino are sakonago. Eta orduan negar egingo du, eta kalumniatu izanak bihotz minduko du. Bai, egin duenak torturatuko du. Salaketa egiazkoa zela sinistu badu ere. Egon ziur dena nik diodan moduan gertatuko dena. Jauna, aintzat hartu gizon santu honen aholkuak. Eta Klaudio eta printzeren ganako dudan estimua ezagutzen baduzu ere, zindagizut kontu honetan erabateko diskrezio eta isiltasunaz jokatuko dudala. Sufrimenduzko ekaitz baten erdian nago. Eta esperentza izpirik txikienaren lagungarri egingo zait. Orain hemendik irtengo gara. Eta zoritxar handiei erremedio handiagoak. Zatoz, Anderea. Bizia ahal izateko, premiazkoa da hiltzea. Agian zure ezkontza eguna atzeratu besterik ez da egin. Pazientzia eta eroapena.
Beatriz Anderea, zure lehengusina ederrak kalumniatu dutelakoan nago. Bere izena garbituko lukeen gizonari. Ez dakizu nola eskartuko nioke. Ba, aldago modurik adiskidetasun froga hori zuri eskaintzeko. Modurik egon liteke. Adiskiderik ordea ez. Horretarako kapaz den gizonik ez dagoela uste duzu. Zeregin hori, ez dut uste zuk egin dezakezunik. Nu honetan ez dute zer dezio zu izan ezik. Ez alda, harrigarria. Erreztazun berdinarekin esan dezake ni inor ez dudala zu beste maite. Baina ezin iztu. Eta hala ere nabil gezurretan. Ez dut ez ere aitortzen ezukatzen, nire lengusinagatik saminduta nago. Nire bizitzaren gatik, Beatriz. Jakin ezazu, maite zaitu dala. Etzazu bizitzaren gatik ez eragindu eta bizitzea merezi duzula erakutsi. Nire bizitzak ez dauka zentzurik, zu gabe. Orduan, jainkoak barkan azala. Bekatu barkatu behar dizu, ene Beatriz. Ez didazu bukatzen utzi. Maite zaitu. Hainbeste maite zaitut. Zesateko indarra ere falta zait. Eskatu idazu zuregatik zerbait egiteko. Nire maitasuna frogan jartzeko. Hilzazu, Claudi. Trukean mundu oso eskainiko balidat ere, enuke hori egingo. Onartzen ez baduzu ni hilko nauzu. Egon, Beatriz maitea. Hemen banago ere ni joan naizia da. Zuke nauzu maite, mercedes utzidazu joan. Beatriz. Esan dizut hemendik joan nahi du. Lehenengo adiskidetu behar dugu. Nire adiskidea zarela esateko ausardia duzu, baina ez nire etxaiaren kontra borrokatzeko. Claudio, zure etxaia da. Ez alduzu ikusi egin duena. Gizonik doior eta zitalenaren moduan jokatu du. Nire lengusina kalumniatu zirainduz eta desoretuz. Nik izan ebanintz. Bere bihotza jango nuke merkatu plazaren erdian. Fidazu, Beatriz. Gizon bakar bat, balego. Adiskide bat, niganeko maitasunagatik mendeku hartzeko prest. Baina non dago, gizontasun hori? Orain dena da kortesia eta zeremonia. Eta gizonek hitz polit eta zoliak besterik ez dute ahoan. Laudorioetan urtzen dira. Egun, hausartu izateko, gezurrak, biraoak eta ropuzkeriako jukazia besterik ez da behar. Isildu! Beatriz maitea. Ez aldizut nik nire bizitzaren gatik esan maite zaitu dala. Etzazu esan zure bizitzagatik maite nauzula. Erakutsi dazu zure bizitza arriskuan jartzeko adorea duzula. Benetan, uste duzu. Zinez eta egiaz uste duzu Claudiok ero kalumniatu duela gezurrekin. Bai, zinez uste dut. Bihotza eta harima dudala sinisten dudan moduan. Claudiori desafioa botako diot. Nire hitz eman dizut. Claudiok ordainduko dit egin duena. Gero zuk epaituko nauzu ekintzaren arabera. Zoaz, kontxolazazu zure lehengusina. Nik hilda dagoela aldarrikatuko dut. Ez dut gehiago esango. Agur? Agur. ¿Están presentes todos los miembros para iniciar el proceso? Pronto, mesa y silla para la jueza de instrucción. Y un banquillo para los acosados. ¿Quiénes son los inculpados? ¿Quiénes van a ser? Somos yo y mi compañero. Estamos aquí para ayudar en la destrucción del caso. No. ¿Quiénes son los inculpados que hay que interrogar? Pues... ¡Que hable el oficial mayor! ¡Sí, demonios! ¡Que traigan a los acosados al banquillo!
¿Cómo os llamáis? Boraquio. Por favor, escribid ahí Boraquio. ¿Y vos? Conrado. Escribid ahí Conrado, con la C bien grande, que es lo que le diferencia de ser honrado. ¿Juráis decir la verdad, toda la verdad y nada más que la verdad? Sí, juramos. Señores, si es verdad lo que nos figuramos, está probado que no sois más que unos hipócritas. ¿Qué contestáis en vuestra defensa? Señora, hemos de decir que no somos lo que dice. Este delincuente quiere dárselas de listillo, pero ya te arreglaré yo. Se sospecha sin lugar a dudas que son las ratas más infectas de los bajos fondos de Mesina. Pues yo he de decir que no es cierto nada de lo que se los acusa. ¡Silencio! Es evidente que se han compinchado los dos. ¿Habéis tomado nota por escrito de lo que niegan? Veremos si ahora lo siguen negando. Señor mayor, ¿no es este el mejor camino para hacerles confesar? Será preciso que llaméis al guardia de la ronda para que formule la acusación. Pues sí, tenéis razón. ¡Que comparezca el guardia! Nombre. Gianni Verga. En nombre de la justicia, le exijo que acuse a estos dos hombres. Este hombre, señores, ha dicho que doña Juana, la hermanastra del príncipe, era una villana. Escribid lo que dice. Que doña Juana es una villana. ¿Pero qué dice este pájaro? Pero si no hay en toda Mesina una mujer más encantadora. ¿Y la sonrisa que tiene? ¡Calumnia! ¡Cállate, granuja! Y mira, voy a decírtelo todo. ¡Te tengo manía! ¿Qué más habéis oído? También ha dicho que recibió 10.000 liras de doña Juana para acusar con falsedades a la señora Ero. Un robo puro y simple, como nunca se ha cometido otro. Un robo con todas las letras. R-O-V-O. ¿Qué más ha dicho, señor Verga? Y que fiado de sus palabras, el conde Claudio pensaba avergonzarla ante todos los que asistiesen a la boda y que no se casaría con ella. ¡Miserables villanos! ¡Pillos redomados! ¿Qué más? ¡Abortos de la naturaleza! ¡Excrementos de... ¡Estoy preguntando al señor Verga! Apunté algo más, pero no entiendo la letra. ¡Suficiente! Esto es mucho más, señores, de lo que podéis negar. Doña Juana ha escapado en secreto esta mañana. Y Ero, tan miserablemente acusada y repudiada, ha muerto de dolor. Señor mayor, mandad que se ate a estos hombres y que se los conduzca a casa de Leonato. Yo os precederé para mostrarle el interrogatorio que hemos escrito. ¡Andando! Ya veremos qué se hace con vosotros. ¡Atadles las manos! ¡No me toques, mequetrefe! ¡Mequetrefe, representante de la justicia! ¿Dónde está la jueza? ¡Que escriba este desataco a la autoridad! ¡Sois un asno! ¡Un asno! ¿Asno? ¿No te impone respeto a mi cargo? ¿Dónde está la jueza? ¡Que tiene que escribir que ha dicho que soy un asno! Señores, recordadlo todos, que soy un asno. Aunque no conste en blanco y negro, no olvidéis que soy un asno. ¡Se te va a caer el pelo, granuja! Todos estos testigos probarán lo que has dicho. Yo soy un profesional muy competente para tu información, con plaza de funcionario para tu información, y con ahorros, y honrado como pocos en el cuerpo. Y te voy a decir más, este verano seré presidente de la comunidad de vecinos. ¡Sí, presidente! ¡Llevaoslo! Asno me llama el ladronzuelo de 3 al cuarto.
zaiona betirako zuntzitu zaiona eta bat. Eta zaiozu pazientzia izateko. Gizon hori irri egiteko, bere mina baretzeko, eta labearen kolpea jasateko gauza bada, datorrela ona, eta bere eredutik ikasiko dundik. Mila esker, arreba, baina nire nahi gabek zure aholkuek baino zenago jukatzen dute. Frogatuta geratzen da kontu honetan, gizonak umeak bezalakoak direla. Isildu zaitez, arreba, arren! Ez zure legizkoan ez diene! Horretik ez dut ezagutu! Egineko mina, pazientzia zeramateko gauza den filosofori! Zikeran, ez eraman zure gainean zoritzer guztiaren zama. Eraman dezatele euren partea, iraindu zaituzten hoiek! Horretan arrazoia duzu. Hori egingo dut. Bihotzak dio osterori buruz esaten dena gezurra dela. Eta Claudio jakin beharko du baita printzak ere. Eta nire alaba lotxarekin zikindu duten guztiak. Egunon bion. Entzun, jaunak! Ez dugu astirik, Leolato. Ez duzue astirik! Ondo pasa beraz! Zer dela tain beste presa orain? Ez gurekin aserretu, agure ona. Aserretu eskero, justizia egitea lortuko balitz, hemengo baten batek pagatuko luke. Eta nor da iraindu zaituena? Zu zara iraindu nauena. Hau zikin hori, Claudio aurpegira esango dizut. Hainbesteraino iraindu gaituzu, zen neure buruari zorrio dan errespetua baztertuz, desafia bota behar dizut. Nire laberrugabea kalumniatu duzulako. Kalumniatu! Bai, Claudio, kalumniatu! Horrela esan dut, eta errepikatu egingo dut! Lasaitu zaitez. Jauna! Nire hitzak frogatzeko prest nago. Eta berarekin borrokatuko dut. Sasoi betean dagoela. Eta arremekin trebea. Eta jaioa dela dakidan horren! Utzna zazu bakean. Nola? Nigandik ies egin nahi duzu. Nire alaba ikuzu. Hil nazazu ni! Alatan benetazko gizon bat. Hil duzula esaka izango duzu. Bira okilko gaitu. Baina aurrena, nire kontra borroka dezala. Zatoz! Etortzeko esan dizut gazte. Zatoz nirekin. Erakustaldi bat emango dizut. Ene arreba. Lasai egon! Jainkoak dakizura laban nola maite nuen. Eta maltxura huen erruz, hilda. Zuek, tximina raputak zarte. Andresaleak, kontarra! Antonia, arreba! Egon lasai! Emakume bat naiz ni. Ondo ezagutzen ditut. Badakit zer balio duten. Eta zer egin dezaketen. Handi usteak dira. Hau beroak mukizua! Antonia! Hau ez doa zurekin utzia zueunare moduan konpontzen! Jaun Andreak! Ez da gure asmoa zuek gogaitzea, inola ere ez. Zuek bezain beste sentitzen dut nik zure alabaren eriotza. Baina zindagit nire ohoreagatik salaketa egiazkoa dela eta ondo frogatuta dagoela. Jauna! Ez jarraitu! Ez zaitut entzun nahi. Enauzo entzun nahi? Zatoz, arreba, nik jarraituko dut. Esan behar dudan entzutea nahi dut. Eta entzungo dizute. Edo zuetako baten bati da mutuko zaio! Begira, hor dago bilatzen ari ginen gizona. Jauna, zer moduz? Ongi etorri jauna. Minutu batzuk lehenago iritsi bazina, liskarrean ikusiko gintuzkezu. Agure elbarri birekin borrokarazteko zorian egon gara. Leonato eta bere arreba ziren, zuk zer uste duzu. Borroka desorekatua dagoenean ezin daiteke ausardia erakutsi. Baina ni zuen bilan entorren. Gu ere ibili gara, ara eta ona zure bila oso triste gaudelako eta zinez nahiko genuke hau guztia zahaztu. Tira, alaitu gaitzazun zure zorroztasunekin! Nire zorroztasun guztia bala batean kabitzen da une honetan. Nahi duzu ikusi? Atera nahi duzuna, divertitu egingo gara eta... Nire zenak engainatzen ezpan hau, oso zurbil dagoela esango nuke. Zer duzu jauna? Gaixo zaude, ala, haserre? Eutxi gizona, eutxi! Benetan zurbil jartzen ari da. Esango nuke benetan haserre dagoela. Haserre badago, baretzeko modu aurkituko du. Jauna!
Zurekin bakarrik hitz egin dezaket? Honek desafio bat dirudi. Doiorra zara! Eta ez pentsa txantxetara naizenik. Eta frogatuko dizut nahi duzun tokian eta unean. Ez baduzu desafioan hartzen, zure koldarkeria aldarrikatuko dut lau haizeetara. Eroren eriotza, zure gainean eroriko da bere zama guztiarekin. Erantzun esan dizudanari. Desafioan hartzen dut, baina maio paro baten inguruan izan beharko du. Jauna, txantxetan hartzen ari zarela ematen du. Lehengo egunean, Beatrizek ordu bete eman zuen zure bertuteen azterketa zehatza eginez. Eta bukaeran, asperen bat eginez. Italiako gizonik perfektuena zarela gehitu zuen. Gero negarrez hasi zen malkoi ezin jautzerek. Agurearen alabak kontatu zigun guztia. Zer? Noiz tipinia izango ditugu zezen basatiaren adarrak Benedikto zentzudunaren buruan? Badakizut zer esan dizudan, gazte. Ondo segi. Orain utziko zaituztet zuen umore onarekin jarrai dezazuen. Zure arrebordeak, sasikoak, mesinatik alde egin du. Zuek hirurok emakume zintzo eta errugabe baten eriotza eragin duzue. Mukizu horri dagokionez. Argituko ditugu gure kontuak. Lehor dago? Bai, oso lehor. Baina seguruenik Beatrizen ganako maitasunagatik dela. Duelo baterako desafioa bota dizu? Bai, eta formaltasun osoz gainera. Uztagun, ez dezagun aurrera egin. Ez diozu entzun, nire arrebak ies egin duela? Zer da hau? Nire arrebaren zerbitzarietako bi atxiloturik? Eta horietako bat borakio da? ¿Qué delito han cometido estos dos hombres? Señor, han dicho cosas falsas y además se han permitido mentir. En segundo lugar son unos calumniadores y en sexto y por último unos embusteros. Y para terminar, han faltado a la verdad. Ezin daiteke garbiago itzen. Alabado príncipe, no permites que sigamos en manos de estos hombres. Prefiero confesar y que el conde Claudio me mate. He abusado de vuestra buena fe y he engañado hasta vuestros ojos. Y lo que no supisteis descubrir, lo han logrado estos imbéciles. Anoche me oyeron confesar a este hombre que doña Juana, vuestra hermana, me había incitado a calumniar a la señora Ero. En realidad visteis que yo le hacía la corte a Margarita, que llevaba puestos los vestidos de su señora. Todo el mal cometido está escrito en el atestado de la jueza de instrucción. Tan solo deseo que se me castigue tal cual merezco. Itzauek, ez aldira odolean sartzen zaizun burdingori bat. Garrastasunaren kaliza dandut hau entzutean. ¿Fue mi hermana quien te empujó a obrar así? Sí, y me pago muy bien para que lo hiciera. Traiziorako egina eta osatuta dago emakume hori. Eta doinorkeria burutu ostean ies egin du. Nire Ero maitea. Une honetan, zutaz maite mindu nintzen garbitasun berdinarekin ikusten zaitut. Señores, yo quisiera denunciar en tiempo y lugar oportuno que el disculpado me ha llamado asno. ¿Dónde está el miserable? ¿Cuál de estos es? Si deseas saber quién de los dos os ha ultrajado, miradme solamente a mí. Tú eres el miserable esclavo, que con el hedor de tu hija llevaste a la muerte a mi inocente. Que con el hedor de tus palabras llevaste a la muerte a mi inocente hija. Sí, fui yo. Y solamente yo. No, miserable, no lo hiciste solo. Otros colaboraron. Printzea, nire labaren eriotzagatik eskerrak eman behar dizkizut. Inskribeza zu palentri hau, zure ekintza heroikoen artean. Oh, jauna, ez dakit nola eskatu zure barkamena eta urrikalmendua. Aukeratu zuk mendeku bidea. Jarri nire okerrari zure irudimenak proposatzen dizun zigorra. Hala ere gogoratu engainu baten biktima izan naizelako jokatu udala gaizki.
Nire arimaren salbazioagatik diot gauza berdina gertatu zitzaidala. Dena den, gizon ona, ezarriko didazun zigorra betetzeko prest nago. Gogorrena bada ere. Ezin zaituztet behartu, nire laba bizirik bueltatzera, ezinezkoa delako. Ordea, Mesinako herri osoan, nire laba erruga bezalarik hilzela aldarrikatzeko eskatuko dizuet. Eta bere ganako maitasunik oraindik sentitzen baduzue, idatzi ezazue hil gorazarre bat bere izena horretzeko. Bihar goizean nire etxetik pasatuko zarete. Eta ni, zure itase izatera iritsi ez banaiz ere, zure osaba izango naiz. Jakin ezazue, nire arrebak alaba bat duela, nire laba zenaren itxura berdin-berdina duena, nire ondasun guztien oinordekoa. Emaiozu berari, bere lehengusinari emango zenioken tituloa, eta horrela baretuko da nire baitan mendekurako grina. Oh, jaun noblea, zure zintzotasunaz malkoz betetzen ditu nire begiak. Onartzen dut zure eskaintza, eta gaurtik aurrera Claudio Gaizoa zure zanetara egongo da. Bihar etorriko zara beraz, orain utziko zaitut. A este malvado le haremos confesar ante Margarita, pues me figuro que comprada por vuestra hermana, formó parte en la infamia. No, os juro por la salvación de mi alma que ya no sabía nada. Además de lo que se ha dicho, aunque no conste en blanco y negro, he de añadir que el disculpado me ha llamado asno. Os recuerdo que lo recordéis cuando se le ponga el castigo. Te doy las gracias por tu trabajo y buen celo. Dios recompense vuestra generosidad. Jaunak, bihar goizer arte. Agur. Agur jaunak, bihar elkartuko gara. Ez dugu gutxe egingo. Gaur gauean, eroren oroiminez egin nahi dut negar. Llevaos a estos hombres. Margarita, Andere maitagarria, Beatrizekin hitz egin nahi dut, zinez eskertuko dizut laguntzen badidazu. Eta zuk, soneto bat idatziko didazu nire edertasunaren laudorio eginez? Bai, Margarita, benetan merezi duzu eta idazkiaren maila hain altua izango da, ze gainetik ez dagongo inongo gizonen eskriburik. Nola? Sekul ez dut gizon bat nire gainean izango? Orduan, azpian geratu beharko da beti? Galgo baten ahoaren tamainuko ingenioa daukazu, airean harrapatzen duzu dena. Zure aldiz, florete bat bezainka moztuta dago. Ukitu egiten du, baina zauritu ez. Amore ematen dut, irabazi egin duzu, baina mesedez, joan Beatrizen bila. Soldadu nintzen. Orain, poeta. Desio zaitut nik desio. Nola umeak, kroketa. Nire Beatriz ederra. Orain nire gana zatoz deitzen dizudanean. Eskatu didazulako etorri naiz, eta eskatzen didazunean joango naiz. Geratu zaitez ba? Eta esango dizut noiz joan. Joan, esan duzu jada? Beraz banoa, agur! Dena den, joan esan baino lehen esan duzun geratu zaitez horrekin geratuko naiz. Zertara etorri naizen ez dakidan arren. Bai, jakin behar dut zer gertatu den zu eta Claudioren artean. Itz garratzak besterik ez ziren egon. Eta ordainean, utzidazun musu bat ematen. Itz garratzak aire garratza baino ez da. Eta aire garratza arnaz garratza besterik ez. Eta arnaz garratza ez da inoren gustokoa. Horregatik banoa zure musurik gabe.
Hain zara bizia eta zorrotza ezen hitzen ezanaia zeharo irautzen duzu. Baina, nik azalduko dizutena garbi. Klaudiok nire desafioa onartu du, eta erantzuten ez badu laizter aldarrikatuko dut bere koldarkeria. Eta orain, esadazu, nire akatsetatik zein gustatu zitzaizun lehena. Zure akatsak denak orokorrean hain daude modu baldarrean banatuta zeien artean ez da bertuterik abitzen. Baina hitz egin dezagun nitaz. Nire doaietatik zein gustatu zitzaizun gehien? Maitasunez sufritzeraino? Maitasunez sufritzea? Bai, oso esamolde zehatza da hori. Nik maitasunez sufritzen dut nire borondatearen kontra maite zaitudalako. Nire maitasunaren erru zure bihotzak sufritzen badu, nik neurea sufraraziko dut zureagatik. Baina, esadazu, nola dago zure lehengusina? Biziki gaizki. Eta zu nola zaude? Biziki gaizki neu ere. Andrea, zure osabaren gara joan behar duzu. Etxean dinak azteratuta da bintza. Frogatua geratu da Ero handirea errugabea dela eta faltsukerikin salatua izan dela. Klaudio eta printzea engainatuak izan dira, eta Doña Juana guztiaren erruduna iesean irten da. Etorri segituan, mesede! Jauna, albiste honen berri jakin nahi duzuzuk ere? Zurekin noa zure osaba ikustera. Fortunatamente tutto è salito bene. Grazie a Dio. Dopo questo dobbiamo organizzare una grandissima festa. È stato sul punto di morire, davvero. Endizoen nik esan, errugabea zela? Printzea eta Klaudio ere errugabeak dira. Ero salatu zuten, engainu batean nahastu zituztelako, honezkero jakingo zenuen horren berri. Margaritak aldiz, badu erantzunkizunik. Baina galdeketagatik jakin dugunez, berak etzekien azpiloko batean parte hartzen ari zenik. Dena konpondu da, eta maiera zoriontzu honek postu egiten da. Baita ni ere, hala bukatu ez balitz, Klaudioren kontra dueloan borrokatu beharko nukeelako. Ene alaba! Zoaz zure gelara, eta etortzeko deitzen dizudanean, etorri ezkontza beloa jantzita. Printzea eta Klaudio hemen egotekoak dira adostutak orduan. Zu, ene arreba, badakizu zer egin erduzun. Nire alabaren ama izateko itxurak egin, eta Klaudio gazteari emaztezat eskaini. Nire papera beteko dut behar den seriotasun osoarekin. Abade jauna, zure borondate honaz abusatu behar dudala uste dut. Zertan lagundu zaitzaket, jauna? Zoriontasunaren bidean ipintzen edo galbidearen ateak irekitzen. Bietatik bat. Leonato jauna, hauxe da nire naia. Eskatu behar dizudana oniriztea alegia Beatriz eta biok ezkontza santuaren bidez elkartzea. Hauxe da abade hona hemen egotearen arrazoia. Ez dakizu zenbateraino pozten den nire bihotza zure naia betetzeko baimen ematean. Prez nago nire bete beharra egiteko eta eskatu didazun honetan laguntzeko. Badatoz Klaudio eta printzea! Egunon guztioi. Egunon! Zai gaude.
Onartuko duzu gogoz, nire arrebaren alabarekin ezkontzea. Nire hitza beteko dut. Emakumea santarra bada ere. Arreba, esaiozu etortzeko. Nire alaba prest dago. Hemen daukazu eta bere eskua eskaintzen dizut. Nirea da. Eder hori, utzi zure aurpegia ikusten. Ez! Ez duzu ikusiko abadonen aurrean bere eskua hartu eta berarekin ezkontzeko hitza eman arte. Zure senarra bihurtuko naiz. Abade santu honen aurrean, zuk onartzen banauzu. Hau beste ero bat da? Beste ero bat naiz zinez. Irain lotzagabe batek hil zuen ero bat naiz. Baina bizirik jarraitzen dut. Eta ziur nago bizirik egoteaz. Virginia izatea ziur nagoen bezala. Baina beste ero, hiltzen ero ura? Bere deshondra bizirik egon zen bitartean, soilik egon zen hilda, jauna. Nik argituko dut zuen ez ustea, eta zalantza guztiak usatuko ditut ezkontza zeremonia santua bukatu orduko. Bitartean, onar dezagun apaltasunez, gertaturiko guztia. Egon, abade jauna. Beatriz? Zer nahi duzu nigandik? Galdetu nahi nizun, ea zuk maite nauzun. Ez. Baina, orduan, printzeak Klaudio eta zure osaba oker daude? Zuk maite nauzu? Ez? Orduan, Urtsula Margarita eta nire lehengusina oker gabiltza. Haiek niri esan zidaten niganako maitasunez gaixo zinela. Niri ere esan zidaten niganako maitasunez ia hilda, zaudela. Ez da inola ere ez egia. Beraz, nauzu maite? Ez ba! Ilo ba! Niretzako ez dago dudarik. Jaun honekin maite minduta zaude. Eta jaunak Andrea maite duelakoan nago ni. Hemen bai daukat, berak idatziriko erdipurdiko soneto bat. Beatrizi eskaini. Eta nik badaukat beste bat. Nire lehenguzinaren eskuz idatzia nik zorrotik endu niona. Benediktoren ganako maitasuna aitortuz. Gure eskuek, gure bihotzek sentitzen dutena berrezten dute. Zatoz. Zurea izan nahi dut. Baina, argitu nahi dut soilik kupidagatik maite zaitu dala. Neuk ere ezin zaitut arbuiatu.
Naiz eta zure bizitza salbatzeagatik egingo dudan. Ixo! Ahoa itxiko dizut. Ez, nik itxiko dizut. Banekien hau gertatuko zela. Nire kontra ziriak botatzeak eta burlak egiteak gogaitzen hauela uste alduzue. Ezkontzeagatik zoriontsua naizenez, 5 ardura zait munduak nitaz esan dezakena, baita nik ezkontzaren kontra esan dudana ere. Beraz, egin nahi beste barre. Zentzuzko gai da pertsonak pentsamoldez aldatzea. Eta honen bestez nahikoa esan dudala uste dut. Tintarella di luna.